Euskara ezagutzea guztion eskubidea delako, eta hezkuntzak euskara gehiago behar duelako, Euskalgintzaren kontseilutik sinadura bilketa egiten ari gara. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako herritar guztion euskara ezagutzeko eskubidea bermatzearen alde, sinadura eskatuko dizugu. Hezkuntza lege berriak euskara ikas eta irakas hizkuntza orokortua jaso behar duela uste badezu, sinatzea eskatu nahi dizugu. Euskal kultura hezkuntza kurrikulumaren ardatz izatea. Eta hezkuntza ez arautua ere, euskaraz garatu behar dela, uste badezu, bi modutara sinatu ahal izango duzu. Online euskarageiago.eus webunean, edo fisikoki sinatzeko galdetu zure ikastetxean. Kanpainan laguntzeko prest bazaude, sare sozialetatik auspotu dezakezu Euskara Gehiago traola erabiliz. Edo euskarageiago.eus webgunean baliabide guztiak aurkituko dituzu. Euskara Gehiago nahi dugulako, euskararen aldeko jauzi bat egiteko momentua da.